Traman, Gernika Lumoko udalaren urtangana edo depositoaren aurrean, Gernika Lumoko udalaren lur saila dago. Irudietan ikusten duzuen eremua, gutxi gora bera. Pandemian, Gernika Lumon jaio ziren 353 umeen omenez, ume bakoitzak aritz bat izan lezake eta udalak 2020 eta 2022 urte artean jaiotako ume hauen omenez, kimu bat erosteko aukera eskainizie Gernika Lumoko gurasoei. Asmoa, ia 2 hektareatako gunean aritzen birpopulazioa bultzatzea da. Pinua eta eukaliptua kenduz, izan ere, aritza baita zuhaitz espezie autoktono modura indartu behar dena. Aretzetako bat babestu nahi duten familiek, Gernika Lumoko udalak antolatutako landaketa jardunaldietan parte hartzeko aukera izango dute, martxoaren lehen 15aldian ziurrenik. Hasteko, Gernika Lumoko udalak 353 zuhaitz landatzea kalkulatzen du. Esan bezala, pandemian Gernika Lumon jaiotako haurren zenbakia. 2020an jaio ziren Gernikako haurtxoak 102 izan ziren, 2021an 108 eta 2022an 133. Hiru horrek batuta 353. Proposamena datozen urteetan jaiotzen diren gainerako umei zabalduko zaie 1000 zuhaitz osatu arte. 100 gora aritzale erosteak 4.800 euroko kostua izango du.